2019 urtean jaso nuen udaletxetikan enkargua, ba, herrian eskultura bat jartzeko, ez? Hori izan zen 2019 urteko azaroan. Hortik aurrera ja zintzen pentsatzen zirriborroak egiten, maketa batzuk ere banituen eginda aurretik, eta bueno, hortik aia aukeratu behar nuen ze jarri. Hasiera batean bi proiektuekin hasintzen lanean, baina bueno, bietako bat laste erabaki nun, ba, ez jarraitzea berarekin. Zeren aurrekontutik kanpo gelditzen zen, eta bueno, baina zentratu nintzen bigarrengo lan horrekin, ez? Eskultura horrekin. Egia esan, hasierako maketa idea hori, ba, garatu behar izan nuen, pixkat esan behar dut errekreatu ere, zeren etzan gauz bat niretzako izango zela, baizik eta herriarekin partekatu behar nuen zerbait zela, ez? Eta bueno, ba, horra zenintzen pentsatzen materialak, zen material erabili, eta aukeratu nituen zementoa eta korten altzairua. Baita ere azkengo momentuan ezarri dut horrelako beirazko detaile txiki bat. Piskate beste material gogorrakin, ba, kontra esan bezala jolasteko, ez? Erabaki nuen gaia izan da pixkat jolasa eta geometriaren arteko dagoen harreman hori, ez? Formaren aldetikan. Irudikatu izan dudana izan da diabolo bat, forma, eta beste forma bat ere boloekin antzekotasuna daukana. Eta horrekin, ba, beste geometria bat sartuz, eta bueno, horrelako leku inguru instalazio moduko bat jarri, ba, kasu honetan herriko sarreran dagoen rotonda. Bueno, ba, eskultura lan honekin pentsatzen du nire partea indu dala. Oain espero dut denborak eta eguraldiaren haizeak, euriak, horren eraginak ere eskulturak izango ditzula aldaketak, eta horrekin ere kontatzen dut, ez? Zeren eta eskultura horren parte izango da.
¡Ale, quieto! Baja. Para mí.